Artzandako krimen horretan zailtasun nagusia biktima identifikatzea izan zen, gorpua zatituta eta oso egoera txarrean agertu baitzen. 80ko hamarkadaz geroztik Ertzaintzaren polizia zientifikoa arduratzen da agertzen diren gorpuen identifikazioaz. Gaur jakin nahi izan dugu nolakoa den euren eguneroko zeregina eta zer nolako teknikak erabiltzen dituzten hatz-markak berreskuratzeko. Biktimari izena jartzea funtsezkoa izaten da edozein krimen argitzeko. Zergatik, identifikatzen dozunean, dakizu non bizi den, zelan diren euren lagunak, eta orduan hortik tiratu dezakezu. Eta ikerketa hori tokian begi ikuskapena eginda hasi behar da. Lehenengo gozen behar duguna da, lekura joan, gorpua ikusi behar da, ingurukoa ikusi behar da. Evidentziak jaso eta gorpuzki guztiak Ertzaintzaren polizia zientifikoko laborategira eramaten dira. Horrazten da Roberto Izaga eta bere taldearen lana lehen zeregina hatz-markak bilatzea izaten da. Errazena edo, diru gutxien gustatzen duena. Gaurko teknikekin posible izaten da alakoak topatzea, naiz eta aztarnak oso ondatuta egon. Batzutan momifikatu egiten da gorpua, rehidratazio prozesu batekin lortzen dugu ondo ataratzea hatz-marka bat. Epidermisa berreskuratzerik ere badago, gorpua uretan luzaroan egon bada. Saponifikatu egin laikez, azaleko goiko kapa, hori solte geratzen da. Kendu dezakezu eta entintatu eta hatz-marka bat atera. Edo guztiz kiskalita agertzen denean. Zuak eta beroak egiten duena da, kondensazio eta zurruntasun prozesu bat muskuluetan. Eskua geratzen da flexionatuta. Batzutan babestu apurtzu bet hatzak. Prozedura horiek emaitzarik ematen ez dutenean, hortzaginen bidezko identifikaziora jotzen da. Eta DNA izaten da azken aukera, gehienetan ezurrautzetik atera daiteke material genetikoa. Zati bat agertzen bada ere, ezin dozu utzi ezer egin barik. Lanzorrotz horrek Euskadiko krimen konplexuenak argitzea ahalbidetu du. Hala ere beti ez dira lortzen espero diren emaitzak. Gaur-gaurkoz, Euskadin oraindik daude 23 gorpu izenik gabe.